Kaixo eta ongietorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara, eta ongietorriak ere bai formatu berrira. Jakizue, entzule, saio hauek orain arte bezala iVooxen entzun dezakezuela, baina nahi izanez gero, YouTubeen ere bai ikusgai daudela, zeren gaurtik aurrera saiatuko gara podcast hauek bideoz ere eskaintzen. Eta hau esan da, ongietorriak Marruma Kulturalen sola saldi berri batetara, eta gaur formatu berriari hasiera emateko, pertsona berezi bat gonbidatu nahi genuen, badakizue sola saldi hauetan noiz behinka eukitzen ditugula groseko erreferenteak, eta gaurkoa niretzako bereziki erreferente den pertsona horietako bat ekarri dugu, bera Alex da, eta hainbeste mugimendutan eta ezaguna den Alex Zipotz eta horrela, bera ekarri dugu mikrofono hauetara, marrumarekin ere zer ikusia duena, eta beste gauza askorekin. Niretzako bereziki, kulturgintzan eta bereziki berangandik ikasi nuen horrelako salseoan edo sartzen, eta horrelako lanak egiten, eta niretzako erreferente berezia da, berangandik, miresteaz gain, asko ikasi dualako. Peloteoa ja alde batetara utziz, ongi etorri Alex zure elkartea ere denontara. Mi esker, nagoki, eta mi eskere bai hitz horiek, esateagatik. Ez da lehenengo aldia esaten dizkizudanak, así que, ez diot esaten ez da ere egunero, baina, behin aurkeztuta Alex, ongi etorriak, Marruma Kulturalen sola saldi berri batetara. Marruma Kulturala. Aurkeztu dizuegu, Alex Zipotz, Alex, muñagor, eta mila gauzatan ezagutzen dugun Alex, groseko Alex. Eta nola hasi, badakit grosen edozein lantaldetan sartuta dagoen edo nork ezagutzen duela Alex, baina seguraski hortik kanpo, badago jende asko ezaituena ezagutzen, eta batez ere grosekoa ez dena, edo batez ere donostiakoa ez dena. Beraz, nola aurkeztuko zinatekezu? Nor da Alex? Ez dakit nola esan. Pertsonak egon dela bere bizita guztia euskal kultura sustatzen, eta antolatzen gehien bat. Baina ni uste, daude pertsona batzuk nun beti daude aurrean, bai abesten, jotzen, eta dago beste alde bat, dago beste pertsona batzuk horatzean, antolatzen, eta planifikatzen, eta hor beti egon naiz. Gehien bat gros eta donosti, gehien bat gukaduta, baina hori nire bizitza izan da oso grosero naiz, eta beti danik hor egon naiz implikatuta. Zure kurrikuluman sartu horretikan, gogoratuko dugu nola liatu zaitu da nontarako zati zuezea oso kamara zalea edo horrela? Ez gustatzen iaia ezer, batzutan tokatu zait, medioetan elkarrizketak egitea, irratitan, egunkarietan, eta ez dakat saltasunak, eta errestasunak barkatu, eta ez zait gustatzen asko, baina beti egon naiz atzean, eta gero eta gehiago gustatzen zaiten atzean egotea, eta ikustea atzetikan gauzak, baina ikustu zait, formatu hau polita dela, eta lagundu behar zela. Gaur sarreran esan duan bezala, esan izun kiraskeno, zea pixkate referente grosen, orduan mikrofono dauetatik pasa behar dezu, eta ja pixkat behartu zintudan etortzea. Nondik hasi Alexen kurrikulum kultural horretan? Ni uste, lehenengo gauza jai batzordea izan zela? Bai, hori da. Eta nola sartu zinen, zenbat urtekin? Uste, 15-16 hortikan hasi nintzen, ninengoen beti grosin ibiltzen, Plaza Katalunian, muruan, beti grosero izan naiz, eta beti groseko gauzetan implikatuta. Baina hasieran zegoen auzo elkarte zarra, Aita Larroka kalean, hor ere bai zegoen kimuak, eta hor batzutan juten nintzen pelikula bat ikustea, taileren bat, eta hor egun bat ikusi genuen Goitibera jeitxira zegoela,
eta Groseko jaietan eta hasi ginen hor lokalean goitiberak egiten eta horrela eta bueno, eta tontakeri batekin hasi nintzen goitibera egiten, prestatzen, parte hartu nun jaietan eta gero ja gonbidatu zidaten Groseko jai batzordean sartzen eta pixkanaka sartu nintzen, gero eta ardura gehiago, eta gero hortikan azkenean antolatzea eta horrela ematen dizu aukera pila bat ezagutzea jendea. Eta biltzen gehan hor antolatzen gauza, azkenean azten geha harreman bat edukitzen eta horrela, eta gero beste eragiten egon naiz, eta ez dakit esan nola esaten da. Ez etza ematen ezakizula. Bai, hori, azkenean esaten diate zerbait parte hartzeko etxarun kable o zerbait, eta beti egon naiz hor saiatzen, vamos. Behin baina gehiagotan esan dut mikrofono hauetan, eta batez ere zuri referentzia eginez edo, izaten dela askotan norbaitek gauza berri bat egin nahi duenean auzoan edo, kulturalki eta beti juten dira ezagutzen duen jendearen gana. Eta azkenean jende askok gauza asko egin ordez, gutxi batzuk kriston lankarga izaten dute. Eta zuzera horietako bat. Ez balin bakizu esaten zutaz aprobetxatzen gera, edo... Niretzako ez da, eske bihurtu da nire bizitza. Eta beste batzuk egiten dute egunero kirola, o beste batzuk egiten dute bere hobiak eta horrela, eta ni egiten dute futbola, o dauden un baiten sartuta, klub batean, o horrelako zerbait, baina ni nago horrelako proiektuetan sartuta, eta norbait antolatu behar du gauzak. Eta goma behar da norbait koordinatzen, eta horrelako gauzak egin behar da. Eta urte asko dara matzu, 6 urtetatik, ez dugu esango zen bat bete dituzun orain dela gutxi, Hobeto. Baina, a ber, Goitibera, de hecho, Goitibera, gros laua da, orduan Goitibera zer zan, Uliako maldatiko... Hori da, Rodilen jetxira izan zen, saietu zen lehen urtea, baina hor geratu zen, porque aparte ilegala izan zen, jaiak lehen kriston arazoak edukitzen zuen baimenak edukitzeko, eta saiatu genuen Goitiberak egitea, eta azkenean ez ziguten eman baimena, baina ingenun, azken momentuan, eta hor parte hartu genuen, porque gure Goitibera iritzitzen, baina, izan zen, puntzen oso motela, eta ez genuen irabazi, baina, hortik hasi nintzen tontakeri horrekin, gero hasi ginen, bira juten, gonbidatu zidaten, hor Aita Larrokak kalean, lehenengo bilerak. Eta hori zen bat urtekin? Hori, bai, eta lehenengo ziren jaiak, eta gero beste lan talde bat zegoen Sant Tomas. Ze lehen banatzen ziren, orain ja ez da banatzen, talde berdina antolatzen dugu, baina lehen bi taldeetan zen banatzen zen, eta ziren udako jaiak, zipoz jaiak, eta gero Santo Tomasak. Eta hasieran izan ziren zipoz jaiak, pixkanaka hartzen ardurak, lotzen gauzak, lehen batalla pila dakagu, azkenean zipoz jaiak 1000 buelta eman ditu, lehenengo urteak bastante saia izan ziren, porque, Gros auzoa beti egon da obretan, eta junginen aldatzen gunez, eta plazak aldatzen, eta dena, eta lehenengo urtea hori izan zen, lehenengo erronka izan zen saiatzea kokapen bat jaietarako. Ze, Gros auzoa kriston aldaketa egin du azken 30 urteetan, eta azkenean, hor lehenengo borrokak eduki genuen, eta azkenean lortu genuen plazan Katalunien egotea epizentroa o erdigunea, ez? Baina hor lortu arte, beste leku batzutat pasatu genuen, Manteo, Nafarroa Bera, Sagüez... Groseko apeaderoa... Hori da. Hor, justo sartu nintzenean, ni usteet gero ja hasi ginen Plaza Zuaiztin. Lehen urtea izan ziren txofren, ni ez nengoen, lehengo 2 urte txofren, gero ere bai izan zen
Nafarroa bera momentu horretan esplanada handi bat zegoen, kotxez beteta, eta esplanada hori kotxeak kentzen zuten, eta hor jartzen ziren txotnak, eszenatokia, hori zen, merkatu zaharra kendu zanean? Hori da. Eta gero ja ziren etxe batzuk hor egiten, eta pasazuten gero ja jaiak Manteora. Manteon kristonan arazoak egon ziren, auzo elkartekin, Uliako auzo elkartekin, eta bizilagun batzuekin, baina, dago historietak onak ere bai, kontatu didatenak, zeni, txikia nintzen, eta, Eskeni hor egon nintzen kontzerturen batean. La Polla Record jozu, ¿no? Vale. Bai, La Polla Record en sus tiempos cañeros eta punkis, bai. Eta, claro, goroz zen barrio obrero, eta, bai. Zen. Hori da. Bai, baina, eta gero ja hasi nintzen ardura hartzen eta horrela, ja tuestitz egunean. Hor zegoen kriston parrandak, eta nola ez genuen molestatzen jende askori, etxe gutxi daude inguruan. Bai, hori da, eta 6 arte genuen baimena. Hor jozuten ofunkillo? Hori da. Urte horiek, ez nahi asko goratzen. Hor kriston kontzertuak egon ziren, bai. Dute ezik, jo baztu, baina suspenditu zen eurien gatik, eskene da, memoria txarra daukat, horrelako gauzekidekin, hainbeste gauza pasatu dugu, eta horrela, baina, hasieran ziren, txotnak montatu bat zirela, txotnak ziren txapak, etortzen ziren txapakin, eta horrela, eta montatu, gero eszenatokia egurrezkoa, udaletxekoa zen, tabloiak eta imaginatu saltatzen guztia lotzen, guztia ailtzekin eta martilloakin bai, eta gero kentzen ziren eta gero pasatzen zen beste auzora, eszenatoki berdina, eta udaletxekoa zen, eta zen kriston abenturak horrelakoak eta arriskutsua, baina gero egin zuen udaletxea ja juntzen subkontratatzen guztia, eta ja, orain ezagutu duen bezala, dator enpresa bat, montatzen du eszenatokia, eta oso txukuna, baina, bere garaian bere bizitza zeukan horrelako gauzak, eta herriko aguagoa ziren, baina, eta, hasi ginen hor pixkanaka hori, hasieran nola ziren, adibidez, orain antolatu behar dugu futbol txapelketa, behar da epamaia. Ni ez nekien, baina esaten nun, ni aurkezten naiz, eta maia egiten nun, eta horrela egiten nun. Ze falta da, ni egiten nun, eta horrela ikasten nun, eta auzokoa zen, baina, egon ziren txapelketa horretan ere bai egon zen finalaren bat egon zen tensioa eta horrela, baina, gero norbait agertzen zen beti, pamaia nahizune izan, eta ni, zuretzako guztia. Horrela pasade desde antolatu kontzertuak hasta momento que zegoen jendea kontzertua antolatu, que horrela kriston aukera eman zidan, ezagutzea talde desente, harremana eduki jendeekin, adibidez, Loyolan ikusi nun hor San Ignaziotan ikusi nun La Pegatina, bere hasierak, eta esan, ze festero hauek, ni beti saiatzen nun ere bai ekartzea taldes de viento, eta horrela, o trompetistas, eta horrela, egunen bat zerbait berezia, eta horrela. Eta hor ekarri genuen La Pegatina, lehen urtea zuen ezagutzen jende asko, baina gero bigarren aldiz ekarri genuen, eta eta kriston giroa sortu zen, eta izan zen. Hor egon zan, movida bat inkreíblea, izan zala Loyolako kontzertuan, La Pegatinakoak hasieran bakarrik 4 ziren, gehi beraien soinu teknikaria, orain 13 dira, taldean, da barbaridade bat. Baina La Pegatina jo zuenean, ez genuen inork ezagutzen eta denak dantzatzen bukatu genuen Loyolako jaioietan. Ni uste izan nintzela bestetako bat esan izula, aizu talde hau, eta ikusi ditut, bakin nortzu diren, eta hurrengo urtean egin zuten Esnebeltzaren telonero, Grosiko jaietan, Esnebeltza bigarren talde bezala, baina hurrengo urtean ere bai La Pegatina ekarri genituen Cabeza de Cartel bezala.
Eta beraiek aluzinatzen zuten, haizu, zenbat jende pila, eta bai, baina lehen urtean jotzen zuen esne beltza, ja. Eta aurten dago jende gehiago, zergaitik, pues tú me dirás. Osea, beraien olako historia edo sortu, osea, hasi zan egiten oso azkar eta oso haundi. La pegatina, leku askotan entzuten zan, la pegatina. Hori ja izan zan... Plaza Cataluña. Plaza Cataluña berrian. Bai, hori da. Eta nire da Katalunian oso nare bai, urte bat antolatu genuen, Plaza Cataluñan ere bai, ni ja nengon ere bai gazta asamladan ere bai, ez? Eta bueno, egun bat gaztegun antolatzen genuen, eta gazteguna horretan tokatu zuen guri antolatzea, eta bueno, ni ere bai hip-hop munduan ibili naiz, eta gustatzen zait, rap, eta rap, eta ekarri genuen Ari eta Frante. Bai. Bere momentuan Estatu Espainolan puntero zirenak eta bastante referenteak, ekarri genuen, zeliuna Plaza Katalunian, kriston giroa, kriston parranda izan zen. Eta ni lana neukan gauez. Bai. Ni gomendatu nituen, bueno, ezakit horiek edo urrengo urtean Loren edo horrelako talde batzuk, baina, eta ni esaten, jode, horrelako talde batzuk eta ni lanean gauez. Horre goratzen naiz gazta asamladako txotnan, bueno, hor egun hori, vamos a... Baina, bueno, izan zen la leche. Eta, bueno, horrelako anedota, pues dakago milaka, ez? Azkenean, hainbeste kontzertu, ze azkenean jaietan, zipoz jaietan, bastante kontzertu ekarri dugu, eta, bueno, egon nintzen temporada bat kontzertu antolatzen. Baina, bueno, gero tokatu zaidenetatik, eta gero, azkenean bukatu dut diruzaina. Jendea zailo gustatzen, diruzaina, eta, bueno, ni esaten den, ez dago diruzaina, ni jartzen naiz. Norbait agertzen bada eta kontrolatzen duna, ni kentzen naiz, eta beste gauza bat egiten dut, baina, bueno, azkenean, hori ez da, jendei zailo gustatzen diruekin ibiltzea, baina hori da oso garrantzitsua. Azkenean norbait egon behar da, kontuak atera behar dira ondo, eta autogestionekin kontu xili behar da horrekin, ze bestela ez baduzu diru iturri batzuk, jaitxukun batzuk egiteko beharrezkoa da, zerbait diru iturriak eta gauza kontrolatzea ondo eta horrela. Plaza Cataluña, bueno, Plaza Cataluña, Donostia ezagutzen ez duenentzako, edo Gros ezagutzen ez duenentzako, Plaza Cataluña Gros iaia erdian dagoen plaza bata, oso handia, etxe zinguratuta, eta hor egon zan urte bat, obrangatik dena eraberritu zutena, Sagüesera joan ziena jaiak, kontzertuak. Bai, bigarren aldiz. Nile lehengoa urtea ez nintzen egon, orain dela urte pila bat, kejozun Zutagar, bere garaian aurkesten diskoa mitikoa LDJ-ke, hor egon zen, urte kainero horretan. Bai, ni pasatu nintzen uste dit bideoa, o dakazula VHS-en egin marzen un montaje bat, uste... Zer, bideokliperako? Bai, horrelako zerbait, uste materiala bat okazu ikusteko hori. Bai, aurkitu genuen VHS zarra eta batean zen kontzertu hori grabatuta. Azkenean urte horri egin genuen ere bai kontzertu antolatu genuen txukunak eta horrela, izan zen pixka derfaz bizardunan jo zutenean, ziren parrandero batzu, baina... Eta niri engantzatu zeniaten pixka kontzertu eta zen kargatzeko, eta esaten zuten, venga, katxi bat, eta esaten nun, baina zenba katxian goituzte ordu terdian. Eta boteia ron, amorro, eta oso majuak, baina soinu teknikariak bai esaten zuen, kontuz katxiekin, zatik elektrizitatea dago hemen, eta no seke, eta... Bai. Majoki, la próxima corto el concierto. Eta nire hon, joder, la hostia zoreingoet. Bai, ez que, bizardunak talde parrandera zen. Bera, showa. Bai, hori da. Eta, zokaten alde ona, talde txarra, porque gero, teknikarentzako arriskutsua zen. Bai. Baina, hori, Sagüesen eta azkenean, hori obraengatik egon geha mugitzen asko. Baina ere bai, azken urtetan, ni hasieran sartu nintzenean egitarau hau txikia zegoen, txikia
baina orain kriston gitarra dauka, eta, bueno, hori egiten dugu gehien bat, talde pila bat daude, eragile desberdinak, eta berein aportazioekin, eragile bat egiten du 2 gauza, beste bat 3 gauza, bestea 4 gauza, eta azkenean gu koordinatzen dugu, eta jaiak ateratzen dira aurrera. Azkenean auzo bat handia da, eta jaiak oso zabalduta daude gune ezberdinak, ez? Eta, eta hori suposatzen du lan desente. Gero ere bai, beti egon naiz montajetan, desmontajetan, hori egin dira da ikasi pila bat. Ikasi txikitatik gaztetik ikasi gauza pila bat. Hasi nintzen ere bai kartelak egiten, nola, behar dira kartelak, hasten naiz egiten. Gaztetik hasi nintzen, eta gero bukatu dut diseinadore bezala, diseinadore grafiko bezala. Neri gauza horiek, azkenean neri aportatu dit ere bai, pertsonalki, eta ikasi dut gauza pila bat horiengatik. Nire bai, onartu behar dut, pixkat kontzertu zaleagoa izan naizela, eta kontzertuengatik engantxatu ninduzuela Groseko jai batzordera ere bai. Urteak pasa genituen hor, komunikazio taldean eta bar. Urte horietan ere bai, handitu zen asko lantaldea, zeren pertsona gutxi batzuk dena ekin edo errealitate bihurtu ordez, ja hasi zineten bihurtzen talde ezberdinak espezifikoagoak, ez multidisciplinarrak, baizik eta pixkat bakoitzak egin dezala dominatzen duen hori, eta komunikazio lanak egiten, diruzaintzan, koordinadora, dena aurrera eramaten, eta bai hortikan aurrera, pixkat igual urte batzuk lehenago, baina izan zala esponentzialagoa, ez? Groseko jaien egitaragua. Hor egiten ziren gauza asko, baina gero egiten ziren ezakit zenba gauza ziren. 200, gauza pila bat. Bai. Baina, hori izan zen pixkanaka guztioen fruitua azkenean junginen gonbiatzen eragi ezberdinei, gauza batzuk, taberna batzuk animatu ziren, eta Groseko surfindarra animatu zen bai berein txapelketa sartu gure gitarauan, gauza desente horrela, eta azkenean sortu zen gitarau potente bat, sortu genuen, baina ere bai esan behar da gauza batzuk ere bai erori dira, eta jundi aldatzen ere bai. Bere garaian egiten genuen karpa deitzen genuna, eta zen sagrautegi bat, egiten genuen aste bat lehenago. Txofre parantzan. Egon zen Plaza Katalunia eta txofren. Bai. Eta hor, egiten genuen prejaias, hor edukien genuen lehenengo urteak hor tirabira ondiak. Gu edukigu kriston tirabirak udaletxeekin, azkenean hasierak ez ziren oso erreza, udaletxea ez zuen nahi Grosen edukitzea horrelako jaiak, o ez zuen ematen erreztasunak. Eta beti trabak, eta azken momentu arte borrokatzen, eta gero ate pila bat, lehen ez zegoen Donostia kultura lehio bakarra. Ziren lehenko urbanismo, gero mobilidad, gero bestei, Donostia kulturari, egin behar zenuen 1000 papeleo, 1000 mareo, azkenean 1000 gauza, eta, zaitasuna pila bat, adibidez, denean enpresa montatzen karpa, agertu zen FCkoak, kamioekin eta horrela, eta nahi zuten eraman karpa osoa. Zegatik? Benez zegolako, baina gertu zen, municipal desente, FCko enpresa langile desente, kamioekin eramateko karpa. Ja organizatuta zegoen hori. Bai, zen, batean, baina izan zen hori tirada floja, eta azkenean mantendu genuen, eta aurrera eraman genuen. Ere bai, horrelako historieta da desente, con Santo Tomasekin, antzeko parezido. Urte batzuk hasierak izan ziren bastante potente, baina gero jetxi zen desente, Santo Tomasak auzoan. Astean zehar erortzen zenean, oso zaila zen giroa sortzea
Baina Santo Tomasak eduki genuen ni uste ez dakit, bi gauza garrantzitsua bat, Donostin, azkenean Donosti Kostin eta Plaza Gipuzkoa eta Alde Zaharrean pete zen gehiegi, eta hori eragintzun gure jaietan, ze jende asko hasi zen etortzen txofren parantzara, ze txofren parantzan gune basante txukuna dago eta ez dago hainbeste jende. Lehenengo urteetan esaten zen familiarragoa zela. Bai, auzokoak eta jartzen zutenak postuena, bere lagunak eta rola. Baina gero pixkanaka juntzen handitzen, egitaraua gu junginen indartzen egitaraua, gero junginen indartzen ere bai erromeria, jende desente etortzen zen, familia desente, eta giro bat sortu zen familiagoa. Osea, familia desente etortzen diren, eta umeak eramateko askoz erosoagoa eta errezagoa zen plazan txofren edukitzeko umeak eta eta ez Alezarrean sartu, ze azkenean, azken urteetan aglomerazio handia daude, gazte pila bat, eta beste giro bat mota sortu zen, entonces, eta txofren hasitzen gero handitzen, eta sortu da beste alternatiba bat, ez? Eta urte bat, adibidez, ez? Geneukan baimen guztiak, itaraua guztiak, baina el de urbanismo o movilidad uste dut, jarri zuten plaza goian esi batzuk, kanaldutak, ez? Eta ezin genuen Aldaparen goian. Hori da, hasieran eta goizeko 7 jendeak jakin dezan, azkenean kotxeak eta gesten ditugu postuak prestatzeko. Hori da. Eta aldapa horren goian, sarrera bakarra, dagoen txofreko sarrera bakarra esituta. Bai, eta bezperan eszenatokia montatzen dute, eta horrela, eta, tipo bat, juntzen udaletxeko tipo bat, juntzen oporretan, ez zegoen ez zun zinatu, ez zegoen baimena sartzeko kotxeak eta ezerrez, eta ez zegoen aukera Santo Tomas antolatzeko. Osa, zegoen baimen guztia, baina ez zegoen baimena kentzeko esi hori. Entonces, ezin zen sartu, eta debekatuta geneukan sartzeko kotxeekin. Eta horrela, tirabira, telefonoz deitzen, denbora guztia, bereekin saiatzen hitz egiten, eta bereen jarrera zen, ez zegoela ardura una eta ez zuen sinatuko du. Azkenean, agertu zen tipo hori, eta ez zuela sinatuko, esi hori jarri da zerbaitengatik, ze berria zen, eta ez zuela sinatuko. Hori ikusita, azkenean juten zei ikasten, eta ja momentu hori ditzen, ezin bada, hau arazo batzuk sortuko dute. Adibidez, Donostia, Okendo kulturetxea, bazeukan erromeria antolatuta. Ez bazen sartzen gauzak, erromeria hori, ezin gozen jo, eta Donostiko udaletxekoa da. Okendo kulturetxea udaletxekoa da. Eta gu deitu genuen, eta esan genuen, mira, gertatzen dago. Eta berai gestionatu zuten, eta ja, duan, irekitzen. 2 minututan? 2 minututan ez, baina izan zen, eta ni goiz guztia deitzen, eta bereik imorrokatzen, baina horrelako anedota pila bat, ze horrelako gozak, hasieran ziren demora guztia borrokatzen. Aste gertatzen zen, zer zegoen gaizki, feriak horre ez, feria horiek horrela ez, okupatzen dute desente, gero bestean, demora guztian zen trabak. Gero bai, iritzen momento bat, adostu genuen, iritzi zen plaza berria bukatu zuten, adostu genuen kontzertuak nahi genuen hor plaza erdi horretan antolatu, espazio hori txukuna zela eta adostu genuen ordutegi bat, esan genuen errespetatu behar genuela. Gu egin genuna da saiatu o sustatzen eguneko parranda, sustatzen eguneko goize eta hartzaldeko parranda, ze genukan bakarrik ordu 2 eta 3 arte baimena kontzertuak, ez zen lehen bezala, genukan 6 arte, baina, ni uste azkenean, aukera sortzen zen hor parranda botatzeko, eta gero sustatzen genuen ere bai egun guztian, beste montako jaiak, sustatzen zenun, eta
Eta hortik joan ginen pixkanaka, joan gea ikasten eta gero amoldatzen egoeretara, eta, bueno, bastante gauza txukunak egin dugu, baina, bueno. Hor egon zan jokaldi bat, mugimendu bat asko gustatu zitzaidan, gainean justu harrapatu ninduen jai batzordean, zala jendeak visualizatu dezan, estenatoki bat zegoen, baina txosnak zeuden alboetan. 4 txosna zeuden, 4 kaseta. Bai. Eta claro, euria egiten zuenean, jende guztia zegoen kaseten, bueno, toldo azpian edo txapa azpian, baina estenatoki aurrean ez zegoen inor. Eta horregin zan jokaldi bat oso interesgarria, gainean 4 txosnak baina merkeago ateratzen zen, azala karpa handi bat hartu, eta 4 eragileak bakar baten barruan sartu. Eta zenbat aldatu duen horrek. Bai. Ze azkenean ikusi ginen beste, claro, ni egon naiz, pues bueltaka, Euskal Herria osoan ezagutzen jaiak. Jai ezberdinetan. Bai, hori da, eta festivaletan, eta rola, eta, bueno, ikusi ginen beste eredu bat, pues karpa, eta rola, eta genauken arazo bat, auzoan, eta da, Uztailan beti egiten zuen galernak, beti, Kriston beroa, goizean eta arratzaldean, eta gero, etorren zen galerna. Bai. Eta urte bat, ez daki nore ekarri genuen, txaiak uste dut, txaiak jo barzun. Bai, ez gogoratu. Izan zan, euria 20 minuturo. Euria eguzkia, gaina euria aldez. Haizeak egin da. Eta erditzen kristona, txonetan sartu tal, claro, geden, pues, txonetan sartzen ginen, 20, txona bakoitzan, pues, 4 txonetan, pues, 20 sartu eta, gran txaparron, suspenditu genuen, kontzertua eta dena, eta zegeratzen zen, pues, urrengo egunen bai erdizka izan zen, eta, ostras, diriturriak ez ziren egon asko, gastatu genuen desente zer ordandu genuen taldei, ere bai, eta ikusi genuen formatua ja plaza aldatu zela, eta aukera zegoela karpa jartzea, eta proposatu nuen, eta parte ekonomikoki hobeto ateratzen zen, eta bueno, eta ikusi zen probatu genuen, lehengo urtea jendea pozik, ze azkenean bazkariak egiteko hor ere bai, lasaitasun bat ematen dizu, ez bakarrik euria baizik eguzkia, eta izan zen niretzako apostu ona, eta una de las pocas cosas que hemos acertado. No, baina, eske goratzen, beti denak, orain dela 10 urte edo groseko jaietan gaudena, beti goratzen ditugu kriston panelakin eta abartzeatik eguzkia jotzen zuenean, pizkarra eta bukatzen genuen, claro, 2 ordu eguzkitan bazkaltzen, eta karpa hori izan zen kriston aziertoa, izan zen. Eta hainbeste aldatu du, bai kontzertuak, baina bai egunerokoan zatik aurren jolasak ere bai barruan egiten dira, ez dira suspenditu beharrik. Bueno, gauza guzti hauek groseko jai batzordearekin hitz egin genituen. Beraiek nahi duenak, badakizue gure solasaldietan, lehenengo solasaldietan jai batzordea izan genuen hemen. Eta bueno, hori karpa hori kriston, bueno, azierto izan zala edo. COVID garaiak iritsi dira. Eta groseko jaiak ez dakit nola esan, baina oso gauza gutxi egin dira beharrez, behartuta gaudelako, baina ez dakit nola aterako geran COVID honetatik, edo pandemia honetatik. Bueno, ni uste pandemia hau ikutu dula herri mugimenduari asko, eta jai herrikoei tokatu zaio pila bat, eta iraingo dula, ni usteet, ze herri mugimendua eta jai herrikoia, azkenean justo pandemia ikutzen duen gauza dira. Eta da, ezin duzu jende askon artean ibili, ezin zea egon edaten, jaten, ospatzen gauzak. Eta hori bai ekarriko du arazo bat, baina badago alternatibak, eta badago
erakutsi da ere bai, pues, dago gauzak antolatzeko aukerak, eta ni uste eta esperantza daukat, pues, pixkanaka humorera ateratzen, eta hau buelta emango zaio, eta gero pues, egin bar dutena da herrimundua jarri pilak eta berriro espazioak errekuperatu, eta kalea hartu, ze azkenean kalea da herriarena eta ez instituzionena, eta gauzak ospatu behar dira kalean, eta ez areto itxian, eta hola, Bueno, jai batzordeaz aritu gara, baina zure kurrikulum luzean, beste lantalde batzuk ere badaude, gazte asamblada, adibidez? Bai, niretzako esaten dut, niretzako eskola izan zen jai batzordea, institutua izan zen Groseko gazte asamblada, eta unibertsitatea izan zen Kortxone gaztetxea, niretzako. Bueno, gazte asamblada, institutua. Bai, gazte asamblada, kriston gauza txukuna egin genuen bere garaian, ze, hasi zen gazte asamblada, ni ez nengoen, baina hasi ziren dinamizatzen eta sortzen auzoan, hasieran institutotik, Zubiri, hasi ziren lehenengo bilerak hor frontoian, Sauesen, eta gero ja pasatu ziren auzo elkartera, eta, gonbidatu zidaten, eta kenin nengoen jai batzordean eta horrela animatzen nintzen, eta esan nun baietz. Eta, pixkanaka hor implikatu nintzen, eta gero hartu nun ardura desente, ere bai diru eraman nun, ere bai. Diru zaintza. Zezuen nahi inorera eman, eta, gazteen artean hori diruena, eta, egon ginen hor gauza potenteak egiten. Gauza bat oso txukuna egiten genuna izan zen, aparte parranda eta horrela, parrandero pila bildu ginen, eta, kriston parranda botatzen genuen, baina gauza txukun bat egin genuna izan zen kuadria jetxiera. Bueno. Kuadria jetxiera. Bere garaian jaietan, hori izan zen helbun guretzako, ez? Badakin nola bukatu zuen. Eta, lehenengo urtea izan zen esporadiko, karrito batekin, hasi ginen auzoan poteatzen, eta momento batean batzuk hasi ziren botatzen arrautzak, berein artean, eta hurrengo urtean esan genuen, zergatik ez dugu kalejira bat egiten, eta egiten duguna batalla. Baina, se nos fue un poco las manos, ze gero urtero, gero eta kalejira, kuadria jetxira hori zen desmare bat, eta, pasaten kaletikan, eusten genuen, arrautzaz beteta, irina, deneteatik, baina irandutzunean, iranduzu diren 5 urte, 6 urte, ez dakitzen bat, baina, bai, irandutzunen, eta, bai. Ni goratzen dut, hasieran kuadria jetxira zena, gero bihurtu zen pixka batalla de agua, baina hortikan aurrera izan zen gero irina, eta hortikan aurrera izan zen ardoa, ospina, arraultza, no seke. Eta, gero ikusten zitzaizuen zuei mangerakin garbitzen dena. Gero etorri ziren kexak. Claro, eta hasieran hasten ginen, Manteon hor frontoi horretan, eta hor hasten zen, eta hor gune hori hasiera jende guztia bazeuka materiala. Eta, hor botatzen den gauza pilat, eta gero, egon ziren keja, gero juten ginen mangera batekin, eta saiatzen genuen usten txukuna. Ze, eguzkiekin eta horrela, arrautza irina eta horrela, usain txarra, bai. Eta, izan zen aventura hori, baina, gero gauza desente antolatzen genuen, eta goratzen nahi trikipoteoak egiten genuen ostiralero, eta hori bukatzen ziren, vamos. Gazteguna? Ez, trikipoteo urtean zehar. Bale. Urtean zehar, ez jaietan, egiten genuen trikipoteo, eta, auzoa girotu pixka bat, eta tabernaz, eta, simaz gero inauteriak egiten genuen gauzak, bastante gauza txukunak. Gero batzutan saiatu genuen lokalen bat lortu zerbait, baina, izan ginen gehien bat parrandero batzuk, eta
baina kriston talde txukuna ateratzen, eta, eta koarria majoak, eta, harreman txukuna eta atera ziren, eta, bai. Badakit jai batzordea Ondarpe auzo elkartean, leheno beste elkarte bat zuela, baina Ondarpe auzo elkartean batzen zeratela, bilerak eta egiteko, baina bai Ondarpe auzo elkartea bertan daudela Groseko bizilagunen elkartea, eta eragile ezberdinak. Hor, ere bai sartuta gontzea? Bai, izan nahi sekretario, urte batzuk, ze ni sartu nintzen gazta asanbladan, eta hor gaudenean momento batean Aitor Jimeno eta ni arduran bezala, dinamizatzaile bezala gazta asanbladan, esan zuen Tomas Gaztelu, lehendakaria zenea, lehendakari hoia, berak esan zigun, norbait gazteren bat sartu behar dela auzo elkartean. Eta ni esan nun baiet, eta ezagutu nun beste arlo bat, ez dakit nola esan, baina ezagutu nun zer den auzo elkarte bat, eta hor hasi nintzen. Ja instituzioak ezagutzen pixka bat, udaletxean, nola di joan, papeleoa, reklamazioak, kexak, eta horrelako gauzak, goratzen naiz, gauza txukuna egiten ziren, hasieran momentu gehiago zeuden, tailerrak eta horrela, gero ja hori tailerrak eta horrela juntziren desagertzen, baina, egon zen, momentu guztia dakate olatu bezala, gora berak ez, eta, auzo elkartean gauza txukunak, eta gero aparte, niretzako erreferentea izan den pertsona bat, niretzako izan da Tomas Gaztelu. Esplikatu nor den. Nor zen, barkatu, bai. Omenaldi bat egin zitzaion duela 4-5 urte, Groseko jaietan. Bai, ja ezagoen, baina, Nando bere semea agertu zen eta hor bere, ez dakit nola esan, eman zion... Gitarra bat eman zitzaion? Hori Mikel Otero izan zen, bai. Hori izan zen... Makilla? Makilla, lehendakari makilla, bai. Tomas Gaztelu izan da pertsona bat auzo honetan egin duna gauza desente. Eta ezagutzen duguna oraintxe bertan dagoenak bereingatik sortutakoak. Adibidez, berak Antxeta elkartean egon zen, sortu zuen, Groseko jaiak egon zen, hasieran berak ez jai batzordean, baizik lehenengo nola pixka bat nola egin beharko zen o ematen bere esperientziengatik, eman zuen eskema bat edo... Bai, nola egin beharko zen gauzak eta rola, gero ere bai egon zen koordinadoran, Donostiako koordinadoran, hori da jai herrikoen eta auzoetako jaien koordinadora, hori da. Eta berak hor egon zen hasieratik eta bereengatik lortu ziren gauza pila bat, ere bai Groseko kaldereroak. Garrantzitsuak. Bai, gauza desente, terainentzako pertsona hori irakutsi zidan gauza pila bat, eta ikasi nuen pila bat bereengatik, eta, eromen oso onak daukat beregatik. Guratzen naiz, lortu una ere bai, behin auzo elkartekin plataforma sortu genuen, con temas de víctimas de fusilados y de la guerra civil eta horrela, eta aspaldi orain ja pixkagaia dago, estatu mailan hitziten da pila bat, eta baina orain dela 10 urte o gehiago, gai hori zen tratatzen asko, leku batzutan, baina oso gutxitan, eta instituzioak ez zuten zer egiten, no había una ley de memoria histórica eta horrelako gauzak, eta bere garaian lortu genuen plaka bat jartzea Sauesen instituzioa udaletxeak, Odone Elorza garaian, ja pasatu dira urte desente, eta izango ziren 15 horroa, ez da, goratzen oso ondo, igual gehiago eta dena, ja pasatu dira urte asko. Odon...
Hogei ez, baina ia. Ez, baina esaten daik azkenean ez ziren azkenen urtetako Odonela lortzakoa, baina, bueno, baina hor lortu genuen plaka bat lortzea, bueno, jartzea bere omenez, eta hor dago Sauesen, hor dagoen justo saskibaloian... Kaiolan. Ez, bestean. Bigarrenan, berrian, fondokoan. Ez, fondokoan ez dagoena... Kaiola. Hori kaiola izan. Bai, hori da. Mariaren bihotzako ikaslentzako hori beti izan da kaiola. Bai, arrazo, ja barkatu, konfunditu, bai. Aita Mari plaza. Bai, hori da. Sor dago plaka bat, eta, bueno... Aita Mari ez, Antonio Claret plaza, markatu. Osondo. Ba, bueno, horri ikasi nun gauza desente, hau zelkartean, eta zein beste mota bat. Osea, azkenean... zen gehiago papeleo, gestionatu gauzak, eta, bueno, eta gero borrokatu aletxeekin. Baina Tomaseri instituzioa errespetu desente edukiz egiten zuen. Donosteko udaletxea errespetu ze bere bizitza guztia gontzen borrokatzen, o no esaten guke, por una Donosti mejor, o por dakit nola esan, baina, bueno, baina bere ikuspuntikan, baina saiatu zuen eta bastante, eta gros, gehien bat, enfokatuta, baina hor egon zen lanean urte asko. Gero egon nintzen Nekane Benaventerekin, eta bueno, bera Nekane Benaventere bai da... Erreferente. Erreferente emakume gerrera, bai, eta berekin... Izan genuen mikrofono hauetan, eta bueno, eta ikasi genuen beran gandik. Eta, de hecho, goratzen dut, berarekin hitz egin ala, esaten nuela, ez nintzen konturatzen nire gaztaroaren ze erreferente, zenbat gauzetan egon zean nire gaztaroan, ikastolatik hasita, eta kaldereroak, eta danborradak, eta nahi duenak entzun dezala, solasaldietan Nekane Benavente. Bai. Aizu, erreferente bat jarri behar bazenu Tomas Gaztelu litzateke? Bai. Osa, zu horrela zara edo, berak bultzatzeagatik, beragandik ikasteagatik, eta bar? Bultzatu ez, baina hasieran sartu nintzen parrandezale nintzelako, eta parranda eta gustora nengolako. Baina gero bihurtutzen nire bizitza, eta ja hartu nun konpromisu bat betzala. Eta Tomas Gaztelu erakutzizidan hori gehien bat, eta gero beste pertsona batzuk daude auzoan eta horrela, eta konpartitu ganarekin, baina bai izanetek Irunekano bat, o beste pertsona batzuk egon direnak nire inguruan, momentu batzutan, eta jende bat oso txukuna egon da auzo honetan, eta segitzen dutenak asko, bai gauzak egiten bere arloan eta horrela. Kulturaz gain, bueno, politika ere kultura da, baina ezker abertzalean ere bai egon zera lanean, sartu zara, bueno, ez bakarrik jaiak edo gros mugimenduetan sartuta, baizik eta ezker abertzalean mugimendu ezberdinetan. Nola, ez dakian zer dagoen hor barruan, zuz ez dakit zer ikasi duzu hortaikan, edo nola iritsi zinen, ara? Bueno, bakigu politika Euskal Herrian bizi oso intensoa izan dela, eta garai batzuk izan dira bastante gogorrak, eta, bueno, hor egongia, laguntzen, militatzen, eragile ezberdinetan, Ezker Abertzaleko eragile ezberdinetan egon direnak, asko oraintze bertan daude, ilegalizatuta, baina, orain sortuko militantea naiz. Baina, hor ez ikasi de, egin bat, konpromisua, ez dakit, mila gauza ez, balore batzuk, ez dakit, antifascismo, abertzalea, euskalduna, ez dakit, balore batzuk ez, eta segitzen dute lanean, eta horrekin, eta horiekin ez, saiatzen bizitza egiten, eta, Ezen dituen gauza asko eta nora eta politikan sartu zinen ero. Politika, baina ez politika, eske ematen du politikan norbait esaten dugunean politikan sartu dela politiko izateko.
Eta bere zaude eragile moduan edo langile moduan. Edo... Bai, ni naiz esaten dena de base, jende de base, de barrio, azkenean, ez, auzoan, beti lanean, eta laguntzeko, proiektu hori aurrera eramateko eta laguntzeko, zerbait antolatzen behar bazen, edo zertarako hor nengoen eztabaidatzeko, nire ikuspuntua emateko, gonbidatu zidaten gehien bat, nire esperientziengatik, neukan esperientzia pixka bat, nire ikuspuntua emateko, eta hortik hasi nintzen. Eta beste marroi batean sartu nintzen, baina bueno, gero momentu oso politak edukiet, eta gero momentu oso txarrak, porque azkenean nire inguruko jende desente izan zen atxilotuta, izan zen kartzela juntzi diren asko, jende horik egon nintzen bereiekin egaz asamladetan, edo jeietan ere bai, batzuk ere bai torturatutak izan ziren, eta kartzela juntzi ziren, eta bueno, hori Euskal Herri honetan pageratu duguna generazio bat eta, generazio desente, baina, gertatu dena Euskal Herrian eta gongeana pixka salsa batzuetan ikusi dugu horrelako gauzak, ez? Neri zaitokatu horrelako situazioa, baina hor egon naiz lanean eta defendatzen bereien eskubideak eta bereien, hor lanean, gehien bat. Eta, pixkat gai pozgarriago batzuetara pasako gara, gros nahikoa ez, farreroa izaten jarraitzen zenuen, eta iritsi ziren Donostiako piratak. Bai. Nola? Hori bakit historia, baina... Bueno, hori da... momentu horretan, 3 gazta asamblada hasi potentea zeuden, gehien bat. Gros, bastante ginen, gero ere baitzegoen Loyola, eta Intxaurrondo uste, ez bana... egia ez, Ez. Intxaurrondo egia eta Loyola gadenak hor, eta batzutan egiten genuen gure artean gauzak, eta jokuak, eta batzutan egin dugu gauzak urturrenak, eta ospatu gure artean, eta gauza ezberdinak. Eta momentu horretan desente ginen, eta gero zegoen, urte asko beti esaten genuen, baina mierda aste nagusi, beti esaten genuen. Beti zen, lehen zen, parranda letzarrean... 7 larun bat segidan. Hori da. Ez, taberna izten zuten berandu, baina, ez geneukan gauza handirik. Bai, batzutan, jartzen zuten 2 egun o 3, kontzerturen bat majua, saguesen, estilo guztietan jartzen zuten, baina, batzuk komertzialak, eta nire komertzialak ez gustatzen. Egun bat izaten zen euskeraz? Hori da. Gero urteren bat, hor paseo berrian egon zinen txotnak eta arolak, hor jai batzordea jartzen duen txotna, diru ateratzeko. Hor paseo berrian, hasieran zen hor parkinan eta gero bukaeran, akuariun zegoen lekuan hor egon geha txotnak, hor bokatak egiten eta zerbitzen hor egon geha. Txikitatik gauzak zerbitzen eta eta daten, eta parranda egiten, ere bai. Nola ez? Hori oso garrantzitu da ere bai. Eta Markel Ormazabal, berak buelta batzuk eman zion gai honei, eta bera proposatu zula inbarko zela zerbait, baina ja zerbait. Pasar de los hechos a acción, ez? Eta, hor egon ginen, 4-5 lagun bildu ginen, hasieran, no más. Eta eman genuen buelta batzuk, eta esan genuen, zer egin behar da, nola, eta filosofia hartu genuen piratak. Eske piratak guretzako zen oso nugu nahi genuen Donosti alternatibo bat, eta piratak zeukan balore horiek, ez? Azkenean, ez? Ez nahi genuen instituzioekin ezer nahi, ze instituzio momentu horretan aste nagusia era helado, toros y fuegos, esaten den zenean, gaztelaniaz, ez?
eta, bueno, gu ez genuen nahi hori sustatu. Eta nahi genuen beste alternatiba bat, eta nahi genuen jendea parte hartu, osea, aktiboa izatea. Eta hori izan zen abordaia aktibatzeko jendea. Eta lehen urtea saiatu genuen, forma antolatuta, baina saiatu genuen zerbait instituzioekin zerbait hitz egin, baina tampoko gran cosa, eta egin genuen hor, balsak egin. Goratzen naiz gazta asamblea, Groseko gazta asamblea, egin zuen kriston balsa un día, nos fuimos de grandes, bueno, de hondikiz, hogei, o yo que sé, baina egin genuen, deitu genuen un petrolero, una plataforma petrolera, pues horrelako supera un día egin genuen, claro, baina gero jartzerakoan uretan, claro, ena un día que hasieran pues ondo, baina gero ja hasi ginen jartzen gainean, eta hasi zen krak, eta azkenean gero separatu zen, hiru zatitan, lau zatitan, edakit, eta batzuk hortikan, eta horrela, baina azkenean abordaia hortikan jaiotzen, eta pixka bat rebelde hor, eta gero goratzen naiz, ingenula bigarren urtean eta hirugarrena bihurtu zen iaia kuadria jetxiera bezala. Izan zen desfaz bat, eta hasieran izan zen, jende guztia botatzen arrautzak, irina, kriston... Gogoratzen naiz. Bai. Lehenengo urtean igual zineten laukatu, baina hirugarrenean ja ez. Eta nik ikusten nuen, pata de cerdo, holako eta nik ziuz. Bai, lehenengo urtea izan zirela. Salvaje, bai. Pues hori izan zidatela azkenean, animatzen nien horrelako gauza bat antolatzea, eta betiko gauzak ez, antolatzen zu eta edakizu nola bukatuko dien. Baina momentu horretan, setoko justo zerbait, behartzun jendea zerbait alternatiboa, eta izan zen un acierto. Gogoak zauden. Bai, eta jendea implikatu zen, kriston taldeak sortu ziren, pixkanaka hori juntzen handitzen, eta ni jainun kendu nintzen hortikan. Lehen urteak egon nintzen laguntzen, eta horrela ni esperientzen gatik, baina jendea zegoen pres, jende esente, eta ni, claro, zipoz jaietan urte hori ja neukan kriston pisua, eta, claro, hirugarren asteburua, Uztaileko hirugarren asteburua hori jaiak antolatu, eta gero, 2 astetara o 3 astetara eduki aste nagusi, netzako ja zen potentea. Baina gero ja nire utxune aurkitu nun, piratetan, gero hasi nintzen laguntzen triniak, afariak ematen. Hoi ze urtetan izan. Pasatzen dana da, ni Donostiako piratetara iritsi nintzela pixkat berandu. Ni ezagutzen dituen kontzertuak, eta kontzertu ez gain egoten nintzen Bazkari herrikoietan, abordatzeko Bazkari herrikoietan hasieran kuadrillak ziela tabernak. Eta hortaz gogoratzen naiz, pixka kuadrilla bakoitza zen tabernaren kamiseta, kontzertuak, eta egia da ez nuela kontaktu gehiagorik Donostiako piratekin. Baina gero bai hasi zela mugimendu bat, batez ere Trinian asentatu zirenean jaiak, batez ere Trinitik ezin giren ateatzen, zian 3 kontzertu, ostiral larun bat igande, ostegun ostiral larun bat, eta jazta. Bai, hori ziren diru ateratzeko, gero jokuak, abordaia ordantzeko, gero ja hasieran izan ziren bastante punkis eta anarkikos ez dakin nola esan. Bai, bidoiak erabiltzen ziren eta eta gero alternatiba bilatu dira ez ondartzak eta zaborrez betetzeko. Eta gauza batzuk gauzak ondo egiteko eta erakusteko ere bai herri mugimendua egin dezake gauzak txukunak. Baina hasieran goratzen naiz lehengo abordaian ez ziren FCkoak ez duten nahi gure baltsak jaso. Eta esaten genuen, eta segiten dugu orainen baltsekin. Nahi genuen botak kontenedoreetan, baina FCA debekatu ziguten. Eta esan genuen, bai, jungien baltsa guztiekin alderdira, eta bota genuen guztiak alderdien. Horrela, bidoi guztia, tabla guztiak, eta horrela. Eta, hor
Gero bigarren urtean ja zegoen municipalak eta ertzaina begiraten urrutik abertzeari egiten, bueno, pixkanaka pues, ikusten zuten, que tampoco la estábamos liando, baina zerbait egin behar genuen, entonces hor zeuden pues, begiratzen, gero jokuak eta gauza gehienak ziren Albiltzarren barruan, eta ez genuen eskatzen baimenak, bueno, hor, pues, eta gauza asko egiten genuen Ikatzkalean, ere bai, porque Ikatzkaleko tabernak hasieran asko lagundu zuten, hau aurrera eramateko. Eta gero ja hau juntzen zabaltzen Albiltzarre guztian eta taberna guztien, eta gero ja beste auzoak eta ja kriston dimensio hartu zuen, eta gero ja urte batzuk pasatu eta ondoren, pues, berriro Trinian hasi nintzen laguntzen, que uste nun afari gutxi zirela, baina azkenean mugatzen genuen iaia 500 o 600 afari ematen, eta bueno, eta gune bat sortu genuen, eta bueno, eta hor dago. Eta da giro bat ezberdina sortu dena, eta afaltzeko eta lasai egoteko, eta gauza txukuna egiten direna. Azkenean, kontzertuak Trinitatetik atera eta pasazirenean portura, gutxi gora bera, eta 3 egun ordez, 7-8 gau izan zirenean, Trinitatea erabili ziren, hori afariak eta prestatzeko goikaldean, eta bar. Claro, hasieran suposatzen dut, ezenean, kantina pirata hori, ezenean oso ezaguna, bueno, afari batzuk emango ziala, baina zenbat ematen dira, bueno, pandemiara arte zenbat ematen ziren. Egun potentea esan 500-600 artean. Hori gau batean. Bai. Amigo, lana da, Bai, gaude, azkenean, 12 lagun, 15 artean hor. Bakarrik sukaldatzen edo? Bai, zerbitzen eta sukaldatzen, desente hor, turno potenteak, eta gero barra txiki bat jartzen da, eta hor dago beste 2 lagun, 3. Eta bai, azkenean bastante hasieran egon ziren saiakera batzuk, ezberdinak, inokoa jaba, razioak, gero beste batzuk oiaskoak, errea, saiatu ziren, urteen bat, bueno, egon dira saiakera ezberdinak, eta azkenean lortu genuna da parrilla erabiltzea, parrilla hor egitea oiaskoa eta hamburguesak, parrillan, eta saieskia, eta hor ja hasi ginen triunfando, ze oiasko erre bat eta saieskiak hasi ziren ateratzen, vamos, desente, bai. Eta azken urtetan hor egon naiz laguntzen, bai. Baina, bueno, azten nagusien ere bai, hemen elkarte honetan ere bai egiten dira kazolitak. Bueno, bideo hau igotzen dugunerako ja pasa izango da, baina urren urtetarako badakizu. Azkenean, Marruma elkartea aste nagusian zehar egiten ditu alako afariak, kasualitak eta bar. Esplikatu pixka bat. Bai, pues bueno, hori egiten dutena da bizilagunak, ekartzen dute pues, bakoitza bere platerra prestatu duguna, ez? Putxero o kasualita, baina, bueno, azkenean, pues, bueno, plater bat 10 o 8 raziokoa, horrelako zerbait, ekartzen du, lehenengo platerra, beste bat bigarren plater bat, arraina o haragia, eta gero horrela osatzen dugu egun bakoitzak menu bat. Eta gero dator jendea, baskaltzea, irekia dela. Eta diru ateratzen dena... Afaltzea. Bai, afaltzea da. Bai, eta gero diru ateratzen dena, zenidentzako da, eta personentako, vamos. Bai. Pandemiagatik, bai, aste nagusian ordez egiten dela abuztuko asteburu ezberdinetan, afari hauek. Ba, esan bezala, saio hau igotzen dugunerako ja berandu izango da, baina urren urteetarako bakizue jarraitu Instagram eta Facebookean Marruma Taberna, ze horri gotzen dira eguneroko menuak eta bar, bakizue, urrengo abuzturako bakizue. Bueno, zer gehiagotan sartu zara? Urte batzuk egon nintzen koordinadoran. Pixkatitzein dago. Bai. Tomas Gaztelu zegoen koordinador hortan, eta hor zer egiten da, zeren... Claro, vale. Jai batzordea pixkat imaginatzen duzu, jaiak koordinatzen dituen batzorde bat, baina koordinadora batek zer egiten du? Koordinadora sortu zenean, azkenean jai ezberdina zeuden Donostin, ez, desente, 30 piko, jai, uda guztian, urte guztian zehar,
eta juntzien sortzen, batzuk ja zeukaten kriston esperientzia urte asko, baina beste batzuk juntziren Franco garaian hiltzenean, supuestatu demokrazia sartu zenean, hor ziren herri mugimendua sortzen gauza elkarteak, jaiak eta horrela, eta hortikan ja ziren jai desentea ateratzen Donostin, eta ere bai sortu zen koordinadora, ze azkenean ziren exigentziak pixka koordinatzeko eta eskatzeko udaletxeei. Eta hor egon zen bozera maile batzuk, hor lantalde bat juten ziren jai batzorden izenean, jutia jai batzorde guztiak udaletxerea, buku geneukan bozera maile batzuk. Eta beraien lortu zutena, adibidez, seguro bat edukitzea jai batzorde guztiak. Horrelako tontakeri batzuk, baina oso garrantzituak, adibidez, eszenatokia edukitzea. Edukitzea aukera, 2 eszenatoki jai batzorde edukitzea. Esiak, mailak, horrelako materiala lortzea, subentzio bat edukitzea, nola izango zen banaketa, adostu zela, subentzio hori izango zela subentzio kompetitiboa, hori zer esan nahi du, dagoela, diruko kopuru bat, baina egiten duna gehiago jasoko du laguntza, baina porcentaian. Ze azkenean, da porcentaian. Zu egin dezu, hainbeste ematen dizute, porcentaia horrekin, porque kupurua hor dago, drama urte desente, igo gabe, udaletxea, baina hori da beste erronka bat. Baina azkenean zen, bozera maile batzuk, juten ziren gure izenean, hor instituzioei pixkat exigentziak eta pixkat arazoak kudeatzeko eta borrokatzeko udaletxeekin. Eta bere garaian oso ezaguna zen koordinadora, baina gero ja asko galduzun koordinadora, ze ja ez zeuden hainbeste arazoak, lortu ziren gauza desente, asendatu ziren, eta jai batzorde bakoitza bere etxean egiten zuen berena. Eta, koordinadora, azken urtetan egin dula minimoak, arazoa sortzen bada ziren, bai, koordinadora agertzen zen, eta pixka bat hori saiatzen zuen kudeatzen, arazoak kudeatu, eta urte batzuk egon nintzen, buelta batzuk emateko, baina, momento ni nahi nun hor hasi lanean eta jun indartzen koordinadora. Zer niretzako kriston garrantzia dauka hori, ez? Harreman bat egotea jai batzorden artean, koordinazio txukun bat egotea, ze gure artean lagundu gaitezke pila bat. Ni okurritzen zaidana da koordinador horrek, gauzak udaletxeari esigitzeaz gain, balio zuela gero ere bai unifikatzeko jai batzorde bakoitzak beharko lituzkeen gauzak. Hori esan dezuna, 2 eszenatoki, ohituta ez balin bazaude eta esaten dugu, hemendikan aurrera jai batzorde bakoitzak izango ditu 2 eszenatoki, ja pauta batzuk jartzen dizkizu, edo mailak izan behar ditugu bazkari herrikoietzako, edo behar ditugu baia batzuk jendeari espasatzen usteko, eta horrek ja ematen dizkizu pauta batzuk eta jolasteko karta batzuk bezala, ez? Bai, eta hor, esan dugana, pasan urte batzuk, ze azkenean, momento batean iritsi zen, behar zela laguntza, auzoan berriro, ni nengoen bakarrik gazte asanbladan ez nengoen, auzo elkartean ez da, baina esan zidaten hemen behar zela etxe honetan, Marruma elkartean behar zela laguntza, eta nahi nun berriro pixka bat Marruma elkartean lagundu, eta koordinadora utzi nun, eta auzora, porque ni auzoko nahi, groseroa naiz, eta me tira más gros, eta onera iritzi nintzen, juntan sartu nintzen, eta hemen gaude gauzak antolatzen, koordinatu elkartea, eta hortikan, eta kontuak egiten, berriro kontuak, jende zaila gustatzen, baina norbait egin behar dula, eta horrelako gauzak. Hala ere, gero sartuko gara Marrumakin, zeren saltatu dugu etapa oso produktibo bat izan zela Kortxoenea. Bai. Nola hasi zen hori, zeren ni oso goiz jakin nuen Kortxoeneaz, eta bigarren
auzo lan egun horretan egon nintzen, pixkat ja dena txukuntzen eta abar, baina lehenengoan ez nintzen egon. Nola iritsi zen perlada hori, eta, esplikatu zertan kontxoenea, ezagutzen ez duen arentzako? Kortxoenea auzoko gaztetxea zen, eta ni hasi nintzen, okupatu zen San Juanek inguru. Hor zegoen fabrika bat, Zurrela ikastolan atzean, bere garaian fabrikatzen, eta gero erabilizun ikastola gune espazio hori antzerkiak egiteko, eta espazio hori gauzak ezberdinak egiteko, areto bat zen. Baina gero, Zurrela nahizun handitu bere ikastola, eta solairu hori salduzun konstruktora bati, eta konstruktora nahizun etxe batzuk, lujuzko etxe batzuk egin. Baina justo hasi zen krisia, konstruktora ezokan dirua, entonces solairu hori utza geratu zen, eraikin hori geratu zen utza, eta zeuenean momentu horretan gazte asamblea o aste batzuk proposatu zuten, ni ez nengoen, momentu horretan proposatu zuten okupatzea. Eta nola ziren ekaina bukaeran esan, ni orain ligiatuta nago, jaiak eta ondoren, itzen gogu, jungo naiz eta lagunduko dut. Baina orain, eta hor hasi ziren, ni agertu nintzen ikusteko, hor zegoen jende gazte pila bat berria eta horrela, Zurrelako jende desente ere bai, eta eta hor Kortxoenean 5 urte horietan iraunduzun eta izan zen gaztetxe bastante dinamika edukizuna, eta hitzaldi, tailerrak eta kontzertu pila bat egin zuna 5 urte horietan. Eta gero hor sartu nintzen buru belarri niretzako izan zen la hostia. Espazio hori, ze lekua, ze gauzak antolatu genuen, ze jende esautu genuen, zenba jende ezberdina, konpartu genuen espazio hori, ni Kortxoenean nintzako izan zen la hostia. Gaina gogoratzen dut, errespetoa handia zegoela inguruko bizilagunei, etxeak oso gertu daudelako, beste bizilagunen etxeak, eta hasieratik esan zen, gaueko 11:00 aurrera ezala zaraterik egongo, ez kontzerturik, baizik eta ezala zaratarik egongo, 11 laurden gutxitan kontzertua bukatu, eta kanpora, jazta, fuera. Eta lehenengo ekimenetako bat, izan zen porrotxo. Zan inguruko bizilagunentzako, edo bizilagunen aurrentzako, doain egiten zen gauza bat pixkat ezkerrak emateko, eta ez dakit, ondo hartu zutela inguruan gaztetxe bat izateak, eta hasieran... Aparte ikusi zuten, azkenean auzoko gazteak azitziri duten txukuntzen hori, margotzen, jartzen aretoa basante txukuna, irekia zen, bizilagunak nahi zuten erabiltzen zuten, eta basante irekia, eta bizilaguna batzuk hartu zuten ondo. Gero beste batzuk, betik jatzen ziren, baina hori leku guztietan, ez? Eta, ni uste eta harreman oso nalortu genuen bizilagun batzuekin, eta, gauza oso txukuna sortu ziren hor, eta talde desente atera ziren hortikan, eta, kasualidade porrotx ere bai, bere bigarren aktuazioa hemen egin zuen. Orain dela, inauguratu zenean, Marruma. Duela 32. Lako zerbait. Porrotz egin zuen lehenengo aktuazioa bere herrian, Lasarten, eta bigarren aktuazioa hemen izan zen ekartzen honetan gauza kuriosoak, eta gero Kortxoenean ere bai egon zen, laguntzen, eta, hor bere bi aktuazioa uste. Bi sesio, hori da. Hainbeste aur zeuden, bi sesiotan egin behar izan genuela. Baina hori izan zen Kortxoena bukaeran, Hori bi sesio eta horrela, bai. Hori intzena... Memoriz gaizki. Bai, hori intzen, ja hasi ginean dinamika horretan, ja arriskua zegoela desalojoa, eta nahi zuten bota, saiakera bat egin zuten, lehengo saiakera de botatzea, baina gelitu genuen obrak, desalojoa eta,
hortikan hasi ginen ekintzak antolatzen, eta eskatu genuen laguntza porrotzei, eta beraiek konfunditu nago ni, Bai. Ni argazkiak... bai, hori egin zen txokolatada, eta hori da, bizkotxoekin eta horrentzako. Bai, arrazoia. Gero bai, arrisku hori ditzi zenean, kontzertu pila bat sortu zirela, Joseba Belenuan, inkluso manifestazioak egin zirela Kortxoeneara, eta Sagüesen ere bai kontzertu pseudoakustikoak egiten hasi ginela. Bai, nengoen konfunditzen, porque berak horritzen gero manifarekin, eta horritzen hasieran, eta bai, konfunditu. Bera, uste zala lehenengo ekimena edo lehenengotakoa. Zala pixkat eskerrak emateko inguruko familiarrentzako. Eta ala ere hortikan pasadira kriston hitzaldiak ere bai? Bai, niretzako gehiago aportatu dieten gauza izan da hitzaldiak. Hor Luzioekin hitz egiten eta Luzio Urtuia buru gogorra tipoa. Bai. Bueno, ja ez dago, baina bueno, Luzio kriston hitzaldia emantzun jende ez beteta zegoen, baina bueno, hor edukigu kriston hitzaldia eta jende oso ona eta ezagutu den jendea. Zegero sartu nintzen hor barran, kontzertuan antolatzen, Miguelin ere bai egon zen, gero txusta hor egon zen ere bai pixkanaka teknikari bezala eta audio gela bat egin zuen ere bai. Bai. Soinu gela bat, ensaiatzeko eta bar. Bai, hor, que por cierto, Kortxonea hasi baino lehen, nigo nintzen bizitzen Jaialaen etxe batean okupatuta, etxe bila bat hor okupatu genuen, eta egon ginen bizitzen 2 urte. Hor ere bai, ez da eragile bat, baina egin genuen gure esperientzia lehenengo, eta kuadriako batzuk animatu ginen, Villa Angela ditzen zen, telepizza parean, oraindik erakin hori oso polita dago eta orain dagona, baina hor zegoen bizitzen jende desente, baina gehien bat migranteak, arazoak zeukatenak eta horrela pixka bat ez zeukaten espazioa etxe bizitza bat egiteko, eta han bizitzen zuten, zeben 10 o 15 lagun hor bizitzen etxe horretan, baina erretzen etxe hori, zu hartu zuen, zegoen betetaz zabor betetak eta guztia, eta hortikan juntziren. Eta gu ikusi genuen aukera bila hori berreskuratzeko, eta ondo jartzeko, eta garbitzeko, eta txukuna. Eta hor egon ginen 2 urte. Gero ja jabea eskatuzun nahizun berreskuratu, eta nahizula eraikin saldu eta horrela, eta epaiketa eduki genuen, eta kanporatuta izan ginen, baina hor egon ginen ere bai, eta gero ja egin un salto Kortxonea laguntzea. Barkatu, baina Groseko jaiak, Groseko apeadorean zirenean, Donostiako orain auzitegiak dauden lekuan hor bazegoen etxe bat okupatua ere bai. Bai, eta hor jozun Corazón de Sapo jaietan. Eta ni uste dut bakarrik egun horretan egon nintzela etxe okupatu horretan. Corazón de Sapo? Baina eske oso gazte, ez dakit, 16 urte horrelako zerbait. Bai, inguru horretan, bai. Hor, iztueta. Etxe horretan behin bakarrik egon nintzen, eta ni uste dut kontzertu horretan. Bai, iztuetan. Ni asko nintzen egon, baina batzutan egon ginen horre ibiltzen ere, bai, horretan. Bai egon ginen Desalojoan. Desalojoan izan zen justo iraian, eta festivala zegoen. Zinemaldia? Bai. Eta jun ginen protesta bezala, institututik atera ginen, eta jun ginen laguntzia hor, eta bota zuten, eskabaurak eta dena, eta gero arratzalen genuen manifestazioa hor kursalean, hor jun ginen kaferolak eta horrela, baina hor agertu zen el ejército de los negros. Eta hor etorri ziren, con pocas caras de amigos, eta hortik alde egin un korrika, eta sin más, hor
protesta egin genuen moduan, pues azkenean bota zutela, eta hor etxe hori ere bai bizitza desente egon zen, hor bai antolatu zuten gauzak eta horrela, 2 urte uste egon zirela, gutxi, baina bai. Oso gazte harrapatu ninduen eta... Nagoratzen oso ondo, baina bai. Eta ez dakit nola, igual zuregatik iritsi nintzen kortxoneara. Ez dakit nola enteratu nintzen kortxoneataz. Baina, igual, auzolana egingo dugula dena garbitzeko eta bar, ezan hasierako eguna, baina bai bigarren edo hirugarren auzolana, auzo eguna. Eta horregoan ginen garbitzen, sukaldea prestatzen, zeuden mierda pila bat, osea, zan pasada bat, esaten zeniala, ekarri lanetik eskularruak. Zatik eskuekin ezin da hartu. Osea, larruzko eskularruak, zatik, zerrikeri bat, arratoiak zeuden, eta gero dena garbitu genuen, dena margotu. Bueno, genuen. Daude argazkiak oraindik nahi duenak bilatu kortxoenako hor kristen, flicker bat egin genuen, eta egia da azkeneko egunetan dena pasatzen dana, ez? Osea, azkeneko egunetan isteko arriskua iritsi zenean, batean jende pila bat ikusten dezula. Eta, karo, zu esaten zenean, ikusi ditut hitzaldiak geudenan 4 eta oso interesgarriak, gero beste batzuetan, luzu urtu bila bat, karo, etortzen denean, dena betetzen da, eta gero, isteko arriskua dagoenean, bai jendea asko mobilizaten zala, baina bazeuden kontzertuak oso jende gutxi etortzen zana, batzuetan ere bai lanagatik ezin nuen jun, baina... Bueno, eske azkenean kultura horrela da, eta ni beti izan dut, kultura ez da izan behar masiboa, eta ni uste dut hitzaldi bat 5 o 10 lagunen artean oso produktibo izan daiteke. Ematen du aukera gero hitziteko talde horrekin aukera ematen du gehiago, que un pertsonen artean. Ni uste beste formato horiek ematen du beste aukera batzuk. Eta nintzako kontzertu txikiak egon behar dira, kontzertu handiak, penak ekortxenea areto oso handia zen, eta betetzeko, behar zuen jendea desente etortzea. Baina, ni hor ikusi kriston kontzertuak. Eta etxean bezala, ikusten kristonak, desde lengua alerta, etorrita desde México usted, o desde Berri Txarrak, kriston kontzertua a pie de que me tocó de segurtasuna. Baina ez izan. Enunen ez eragin, baina berein ondoan egon nintzen, eta izan zen la hostia. Ni neon argazkiak ateratzen, lortu nun pase fotografo. Zati zeuden 200 sarrera olako zerbait, eta batzuk sobratu ziren bizilagunentzako zelako, beti kuota bat gordetzen zelako bizilagunentzako, eta argazkiak ateratzeko. Hainbeste jende zegoen, bakarrik 2 kontzertutan pasa zai, Zesatek eta Berri Txarrak, kortxoenean. Argazki ateratzea joan eta kamara enpainatu. Kendu eta kamara enpainatu. Atean ezaken argazki bat eta berriro kamara enpainatzen zitzaren. Hainbeste jende zegoen, denak izerditan, denak lokos, eta gainean zala musikarien gandik 1 metro erdira. Ez zan, estenatokia zan 30 zentimetroko tablatu bat, eta horrez zegoen ez baiarik ez ezer. Orduan, zeuden musikarien gandik 1 metro erdira, olako zerbait. Eta izan zan... pixka sufritzen, baina hori ja, beraiek agertzen ziala kortxonearen kamisetakin hori zen isteko arriskua zegoenean. Hori bai eskertzeko da, etorri ziren talde pila, de balde. Zesate, Zeamaiz. Fermin Muguruza, lagunduzun pila, Fermin Muguruza, ateratzen bera agenda, eta hasi zen deika jendei, eta beraien Ferminen gatik, mobilizatu ziren talde pila bat, eta asko batzui esan genuen eset, nahi zuten astean zehar ere bai jo, eta ikusi genuen pixka bat, dinamika bat, baina ez egunero kontzertua, baina azken hilabeteak, 3 hilabete horiek irango genuen resistentzia modukoak, izan ziren oso produktiboak, eta
lagundu zuten jende pila bat. Bai. Hori, vamos, etzako daka grabatuta, vamos. Fermin Muguruza esate dezula, hor sortu zen ere bai zinemaldi alternatiboa. Bai, kortxonean, bai. Ez dia gutxitako gauza bat irauntzen du kortxonea desala jota eta ondoren, hori festival alternatiboa segituzun bere dinamikan, eta urtero atera egiten dute, eta baino espazio ezberdinetan, lehen bakritzen kortxonean, baina orain ja beste aretoak erabili dute, beste espazio okupatutak o alternatiboak, eta urten ni uste kalera dijoazte, egingo dute gauzak kalean. Bai, COVID-agatik, leku itxietan ezin direnez egin, saiatuko dira kalean egiten, zerbait prestatzen gaude. Ere bai, gu partu hartu dezakegun, da barra. Baina ikusiko dugu, oraindik lanean gabiltza. Hau entzuten dezuenerako, igual ja zinemaldi alternatiboa hor. Goratzen dut gainean, Fermin Muguruza kortxonean egon zenean hitzegin dokumentala aurkezten, zinemaldi alternatiboan, naiz eta 30 urte pasa, hitz egiten zen gauza horietaz. Eta, karo, Fermine ukitzea hor hitzegin dokumentalaren inguruan zan increíble. Baina, aurkitu zen Rebordinosekin egun horretan, berak esan zuen, egun horretan. Rebordinosekin elkartu zala, eta haizu nora zoan, ezu sartu zinena, eta ez, junberde zinemaldi alternatibora, eta zer da hori? Eta bai, kortxonean eta egiten dute zinemaldi alternatiboa beste gai batzuen inguruan, eta joder, eske a este festival solo le faltaba eso. Eta orduan, oso polita zan, eta pixkate bai erakusten dizu nola dan Rebordinos, bai pixkat irekia da gauza horietarako, eta bera, oso polita izan zen. Eta, bai, itxiera iritsi zen, 2006ko Ciudad Cultural Europearen atarian, ezaki 2015 izango zen, horrelako zerbait? Bai, ni uste baiet, bai hori izan, bai hortikan izan zen. Eta hor iritsi izan goiz bat, aizu, mugikorrez, kortxoeneara etorri dela, eta ze pasatzen. Hori gertatzen, egin genuela da, konstruktora hori saiatu zula behin botatzen eraikina, baina lortu genuen gelditzea. Entonces, hasi ginen 3 hilabetetan gauzak antolatzen eta egunero egoten jendea lotan egiten gauza, tailerrak, hitzaldiak, kontzertuak egoten dinamika, ze beraien nahi zuten prozedura betikoa ez eraman, baizik nahi zuten bota eta gu kendu gainetikan, baina badakite hori zokala prozesu judizial bat, eta beraiek nahi zuten irekitzea prozesu judiziala eta guri bota, guden pres, juteko epaitegira, porque beraiek baimena utzi zuten gu egotea hor, eta batean abisatu gabe etorri ziren botatzea. Eta, gu lertu genuen, horrelako jarrerakin gu ez ginen jun behar, eta adostuta zegoen, beraiekin, nahi zutenean bota, hitzein behar genula, eta demora bat, guzteko, eta eta bereien jarrera izan zen, agertzea, ez dakiz kontratatu zuten enpresa bat, estas desokupak orain dagoen modan, baina, agertu ziren 15 lagun, enkaputxatutak, barrakin eta rola, eta, zeben 2 lagun, 3 lagun egun hori turno egiten, lo egiten. Ze, hasieran zegoen jende gehiago, baina gero egin genuen, gutxiago, denbora gehiago irauntzeko, eta... Geroz eta gehiago luzatu prozesua gaina nekea ere bai. Hori da, entes pixkanaka, eta puskatu zuen atea, bota zuten, mehatxuan, con amenazas, ateratzen jendea, ez? Eta ja momentuan jasi ziren eskabadora sartzen eta rola botatzeko. Eta hau izan zen totalmente ilegala prozedura, baina aparte zegoela koordinatuta udaletxeekin eta municipalak eta poliziarekin, eta zipaioekin. Zeuden
furgoneta batzuk itxaroten, hor, eskurutatuta, baina hor zeben, azpare zerbait gertatzen bazen serio, baina bazeuden ate gorrietan hor, eta gero aparte, goizeko saspiterdi horrelako zerbait, juntzen udaletxeko bat, teknikari bat begiratzea, esiaz jarri zutela, langileak, eta esan zuen, bai, badakazue ja baimena, nola jarri dezu esiak, jadakazue baimena derribatzeko. Botatzeko eraikina. Karo, baina jendea zegoen barruan. Eta aparte, bere ordu kanpoz juntzen. Ez zen udaletxeko ordu tegia hori. Egin zuten guztia planifikatu, diseinatu, nola egin, ilegalmente, beraien con nocturnidad y alevosía, esaten den bezala. Hori da, prestatu zuten guztia, eta bueno, eta arraro izan zen, porque Euskal Herrien horrelako formatuak ez du ezagutu, eta bueno, beraiek horrela erabili zuten, eta bueno, gero tokatu zen manifestazioak, egon hor borrokatzen, saiatzen beste lokal bat lortzen, baina bueno, bataio hori galdu genuen, baina segitu genuen gauzak antolatzen, eta beste alternabatzuk eskaintzen beste espazioetan eta beste leku batzutan. Baina, bueno, kriston lekua, orain ari ja eraikin horiek bukatzen. Bai. Porque egon zen, claro, bota zuten, baina solario hori, o espazio hori, egon zen urte asko, ez ere egin gabe. Bai, 5 urte egon da solarra utxik. Bai. Osea, que beraien nahi zuten guri bota, eta zer nahi zuten bezer egon, eta arratoi pila bat egon, eta zikinkeria, gu baino. Gainean ulertzen duanagatik, hor 5 pisuko etxe bat egin nahi zutela, udaletxeak ez ziela usten ze inguruko etxe guztiak dira hirukoak, eta orduan ekonomikoki ez zitzaiela inbeste interesatzen olako zerbait, ezakit olako zerbait entzun nuen da. Eta gero aparte, bazegoela beste proiektu bat, eta bazegoela, eski aparte, bota bat zuten beste eraikin batzuk, ondokoak, iritzi bat ziren akordio bat atera. Osa, azkenean, bazegoen denbora, hitzeteko gauza lasai, baina beraiek egin zuten guztia de forma ilegal. Eta gero aparte, gu jarri genuen denuntzia, eta justizia berei eman zioten arrazoia. Ez zela izan desalojo ilegala, o ez egola probarik. Desalojo ilegala zegoela. Surrealista situazio guztia, ze azkenean beraie juntziren mafioso batzuk bezala, eta, bueno, ikasi genuen, eta herri mundu ikasi duen horretaz, entonces, pues, bueno, orain ja no nos pillan de nuevo. Bueno, eta beste espazio kultural batzu eta hitz egiten, badaukagu hemen Marruma. Bai. Elkarte gastronomikoa izateaz gain kulturala ere bada. Bertan sartu zinen, eta orain presidente zera, elkarteko presidente edo... Bueno, gu lehendakari gu funtzionatzen gu asamblea bidez eta beste formatu batean. Baina bai, juridikoki egon behar da Eusko Jaurlaritzan bere con su notario, su secretario, no sé qué, bueno, bai, lehendakaria naiz, baina bueno, baina azkenean talde formatuan erabakitzen dugu gauzak. Bai, baina hemen tabernariaz gain ia egunero hemen dagoen azuzera. Hori bai, porque esaten net, nire bigarren etxea dela, bueno, igual lehengoa. Ze ni etxean oso gutxi egoten naiz, eta bai hemen pasaten dut ordu asko. Ze azken hainbeste urte pasatu dut hemendikan, ibiltzen modu batean o bestean, azkenean, pues bueno, ni sentitzen etxero oso espazio honetan, eta aukerak ematen du gauzak antolatzeko, eta bueno, eta bai arlo gastronomikoan, arlo politikoan, eta arlo kulturalean. Entonces, pues bueno, espazio honetan nago azken urtetan
saiatzen hau aurrera eramaten eta gauzak sustatzen eta bueno, eta pixkanaka hau pixka bihurtzen erreferentea eta horrela. Zen badara mazu, ja ez elkarteko kide bezala baizik eta ja marruman lanean da. 10 urte. 10 urte ja. Bai, 10 urte inguru, bai. Eta iritsi izan egun bat 2017an, esan zenula pare bat pertsonei esan zeniela aizu hemen gauza kulturalak egin behar dira. Bai. Eta, karo, hemen egin dugu, beti urtero egiten dugu gauza batzuk ez, baina genuen ere bai beste gauza batzuk ere bai antolatu. Eta espazio ematen du aukera, entonces esan genuen, ostia, kontzertuak, zerbait antolatu behar da espazio honetan ere bai, ematen durako, ere bai igual hitzaldiak, bai kulturalak o politikoak, eta utzun horiek batzuten egiten genuen, baina nahi genuen ja talde bat hilabetean zerbait antolatzeko egoteko. Eta esan genuen, nortuko aproposa, makoki, beti egon da ere, bai, horrelako salsa guztietan, nire bezala, eta erruben, ze kontaktu pila dauka, eta beti egon da, azken urtetan egon zen lanean kulturetxe batean, egiako kulturetxean, eta kontaktu pila dauka, eta esagutzen dugu jende asko, eta esan genuen, ze aproposak hemen lan egiteko, eta hemen ze egiten duzue, batzuk. Eta gero batzuk laguntzen dute, eta gero beste idei batzuk atera dira, eta daude beste eragile batzuk nun batzutan egiten dute beste gauza batzuk. Entonces, pixkanaka guztien artean egiten dugu zerbait. Eta, aportatzen dugu gure granitoa gorosentzako. Orain pandemia pixkat gutxiago egiten dugu, baina segitu dugu. Eta bastante gauza txukunak egin dira. Osea, poziko da arlo horretan. Aukerrena izan da gehien bat, neurri hauek ez egotea jende asko, eta horrela, elkarteak galtzen du bere nortasuna, o ez daki nola esan. Ze azkenean gauzak da biltzea lagunak, familia, hori komunidade bat ez, eta egotea eta gero beldurra dago, eta hori notatu da, eta parte arlo ekonomikoa zaila ari da izaten, pero ni optimista da naiz, eta buelta emango diogu. A ver. Lanean jarraituko dugu horregatik. Egia da pandemia iritsi zanean, dena itxi zela, dena gelditu zela, eta bai uda ondoren, urrian, esan zutela elkarte gastronomikoak itxirik mantendu behar zirela, eta horrela iaia urte bat pasa dugu, gaur abuztua da, eta iraietik aurrera itzuriko gara kontzertuetara, abiso navegantes, eta bai berrikuntza batzuekin gatozela, ez ditugunak oraindik esango, zubak izkizu batzuk, baina bai faltan botatzen dituela gauza batzuk, hitzaldiak edo horrelako zerbait, zu zer behar duzu, zer falta zaio marruma kulturalak eri? Ez, azkenean esan dugana, ez? Badago beste talde bat bere buru eskaini dela igual egiteko mikroirekiak, ez dakigu igual animatuko diren ala ez, baina igual ateratzen da proiektu hori. Gero badago berriro berreskuratzeko zegelirik egonda hitzaldienak, eta badago pertsona batzuk ere bai gaia hori berreskuratuko guna, eta pixkanaka bizitza ematen espazio honi, porque azkenean niretzako gauza da elkarte gastronomikoak daudenak gauza honetan desente, baina bere garaien ere bai gehienak ziren ere bai kulturalak, baina arlo hori desagertu da, eta niretzako hori akatz bat da. Azkenean bizitza ematen duna hiri honi esan da elkarteak, organismoak, klubak eta horrelakoak, egon da jende asko bolondresak gauzak antolatzen eta gauza pila bat horrela eduki dute bizitza herri hau,
eta ez suak eta zezenak, espektakuluak turismoentzako, baizik herritarrentzako, eta ez modo eskaparate bat, baizik genuen eraiki beste hiri bat eta beste auzo mota bat. Ni ez duen esan nahi, baina mikroirekirena esan duzu, eta gauza bat asko emozionatu nahuena da hori proposatu duen jendeak oso gaztea direla. Bai. Eta esaten da, ez dakitzen bateko egia den, baina esaten da gaur egun gazteak, ni uste generazio guztitan esan dela, gazteak ez dute zer egiten. Baina esaten da edo imaginatzen dut 80. urtean edo 80. urteetan eta bar, jendea bolondresagoa zela kausa ezberdinetan. Eta gaur ez dakit hori galdu den nire perspektibaan, eta oso subjektiboa naizen, edo zu nola ikusten zu? Galdera ona. Ze batzutan, leku batzutan ikusten den jende pila bat antolatuta eta jende pila bat pres bolondrez izateko, baina gero, ni uste generazio batzuk ja esagutu dute ja hecho, ez dakit nola esan. Adibidez, piratetan, jende asko, generazio asko ja esagutu dute pirata daudela, eta ja dagoela gitarau bat alternatiboa. Eta ez dute ezagutu zer zen aste nagusia gitarau alternatiboa gabe. Eta ni uste batzutan gauza batzuk ikusi behar dute, o mamitu behar dute jendea gero ikusteko ze garrantzia daukan horrelako gauzak sortzeko eta egiteko. Ze gero geratzen zea hiri ez dakit nola esan, desierto bat. Eta bai, etorriko dira turista pila bat, ikusiko dute, argazki pila bat aterako dute da kontxa, eta irlara, jungo dia barkoan ikustea figura hori, o faro hori, o ez dakit nola esan, eta eskultura hori, bale? Retrete hori. Eta gero jungo dire bere txera, baina hor dakago arazo bat, zer ni uste badaude leku herri batzuetan eta horrela badagola, o adibidez beste gauza batzuetan ere bai jendea mobilizatzen da, ikusten dudala, adibidez pandemia sortu zenean, hasi zenean markatu, pandemia, hor atera ziren auzo guztietan talde ezberdinak ez, bolondresak, eta talde txukunak juteko eramateko janaria, gero bai auzo ezberdinetan egien eta aldezarrean ari dira jende desente ematen janaria kaleko jendei, ez daukaten etxeak eta rola, eta badago jende pila bat bolondresa, gero badago jende pila bat laguntzen, ez nola barko honetan Aitamari laguntzen, badago leku batzuk eta espazio batzuk dagoela jende pila bat laguntzen eta bere Euskal Herrian uste solidario izan da, desente. Saharan kontuekin janarie pila bat lortzen da, eta aparte kartzen da jendea, Txernobiletik ere bai kartzen da jendea. Uste Euskal Herria izan da solidarioa beti eta mantentzen da, eta gero aparte hori bastante lotuta dago Bolondreseko filosofiekin eta horrela. Baina igual bai egon da beste momentu batzuk egon dela apogeo, baina egon da ni uste gero demokrazia, supuestamente demokrazia hori etorri eta ondoren, frankismo hori eta ondoren, bai ni uste egon zen un apogeo de organismos, de clubs, de cosas por organizar, o ez dakit nola esan, baina azkenean eta hortik atera ziren generazio asko herrietan eta auzoetan pres gauzak antolatzeko eta egiteko, ze ez zegoela ezer. Zegoela ezer o gauza asko faltatzen ziren. Baina gero instituzioa ere bai junda ikasten eta espazio hori junda lortzen ere bai. Zer lehen ez ziren kulturetxeak, ez zeuden kulturetxeak. Entonces, bere espazioa sortzen zuten auzo elkarteak eta horrela, eta baina gero sortu ziren kulturetxeak. Eta instituzioa egiten du bere lana, baina ere bai instituzioa ez da iristen jende guzti. Aretoak ere bai jarri dira.
kontzertuak egiteko, eta horrela, baina ze zaila da, hemen jotzeko musikarientzako ze zaila da, aurkitzea espazio bat jotzeko. Eske da super zaila. Bai. Eta iduletxea ez du ematen erreztasunak ere bai entsaio lokalak egoteko, o tabernetan egoteko zirkuito bat, baizik dira guztia trabak. Bizilagunak kejatzen dira eta trabak, mugak. Bueno, ni uste bago, baina gero instituzioa ere bai bere lana egiten du, eta gero batzutan, generazio batzuk akomodatu dira gehiago, batzutan. Bai, baina ni uste herri mundu guztia, esan dugu bezala, gora bera daukate, ni uste, baina ni esperantza daukat, ze ni ikusi gauza pibatekin jende desende ateratzen da. Gero beste gauza da, hori ikusi nuen kortxenera bai, egunerokotasuna. Egunerokotasuna ez daude beste jende. Ez berdina da. Ze da honan modan gauza bat, laguntzia eta horrela, hori ateratzen da jendea. Baina gero saia da, ze azkenean exigitzen du desente. Eta esan dentzuna bezala, gaude gutxi, gaudenak beti hor, o elkartetan sartzen geanak como juntan, o klubetan, beti batzuk beti daudela hori implikatutak, o jai batzordetan, daudena egunero. Gero beti dago jendea inguru, o lagunak, o familia, o dagoela perrez, baina ezberdina da momentu puntualetan laguntzeko, eta beste jende bat dagoela astero hor, vamos. Espero dut ez piratak edo groseko jaiak galdu behar izana generazio berriek hori berreskuratu nahi izateko. Neri pene emango zidan, baina batzutan horrelako prozesuak eman behar dira. Eta niretzako izango zen kriston pena, baina adibidez, agueseko jaiak niretzako ziren bastante txukuna, kriston urteak zeramaten antolatzen, baina egon zen zeuna jai batzordean zeuen generazio bat, eta kuadria bat zen, más o menos, eta lagunak, eta juntziren pasatzen urtea, eta generazio berria ez ziren sartzen, eta azkenean esan zuten, o norbait sartzen da, o utziko egu. Egin zuten deialdi hori, hasieran tabernak hartu zuten, urte bat iraun duzun, porque tabernak ez dakate filosofia hori, bakoitzak bilatuko du ertekina hori da, azkenean hori erortzea zen formatu garena, eta ni uste uno desagertu zen, eta ni uste sai izango zen berriro berreskuratzea jai horiek, baina bueno, igual groseko jaiak igual gertatzen da horrelako zerbait, eta konturatuko dira beste jende bat, bere garaien egoten ziren gauza batzuk txukunak eta hemen alternatiboak, eta igual hasten dira berriro antolatzen, baina ez dakit. Venga, guazen bukatzea nota positiboago batekin. Nola imaginatzen duzu geroa, orain hiriak ere bai daukan turistifikazioarekin ez zaila da positibo izatea gaur egun, baina horrek imaginatzen dezun buelta bat izango duen edo jendea kontzientziatuko den, zeren ikusten duan gauza txar bat da ez dakit gaztei esan, baina gazteak hiritik kanpo balin bagoaz, gure semeak ez dira donostiarrak izango, geroz eta aur edo gazte gutxiago egongo dira Donostian horrelako kultur mugimenduak aurrera ateratzeko. Zuze ustezu pasako da? Ni uste eta adibidez, lasarte bat indartutak aterako da, o astigarra bat. Ze jende donostiko jendea ari da juten horrelako herrietara, baina hori ere bai iraiten du berai, ze astigarrako jendea biziten dutena beti igotzen dugu ere bai bere metro karratu, pisuen metro karratu prezioa. Eta egiten dugu ere bai berai ere bai kanpora joan berritzatea. Hori da. Beste urrutiago dagoen herri batetan. Bai, eta hori
baina niri preocupatzen dit pila bat, baina aspaldi grosen, osea, garbi eta garbi dago, grosaria bihurtzen auzo eskaparate bat, osea, baina aspaldi, eta horik daka biztanle pila bat, osea, 22.000 biztanle dauka, eta da auzo bat handitakoa, osea, eta gero eta jende gutxiago bizi da, gero eta etxe bizitza imposible da, osea, hemen ostras, arigia itziten de 500.000 euro gora etxeak eta horrela, eta etxe txikiak. Bai, 300.000 prezioko etxe bat ez dago. Dena da hortik gora, eta hortik gora dagoena dira, 40 metro karratutako etxe bat, eta horrela. Lotxagarria den gauza bat, eta lotxagarria izan da horrelako situazio batetara iristen utzi duen udaletxea. Horregatik jungera Grosetik kanpo eta batzuk Donostitik kanpo. Bai, ni oraintxe bertan, darama ja urte desente Aieten bizitzen. Baina tokatu zitzaidan 5 urte etxe bat gaztentzako. Hor Aieten, ja ez nago hor, ja ez naiz hain gazte. Baina, bai, eta gero egon nintzen, nago, markatu, Aieten, justo nire enpresa ondoan. Lantik gertu. Bai. Gero, ez dugu hitz egin, baina zure enpresa, zure lana, ere bai asko laguntzen du jaietan. Ni lana egiten dut artes grafika zen, eta, askotan, gaude imprimatzen gauzak kontzertuetarako, jaialdientzako, auzo, jai ezberdinetarako, kartelak eta gitarraua eta horrela, eta niri izpentzen gati, eta badaki nola da mundu hori, batzutan saiatzen dugu laguntzen, eta prezio beagoak ematen eta horrela, baina, jende hori, azkenean, sentitzen identifikatuta bereiekin, eta saiatzen naiz, porque badakit ze zaila dan gauzak antolatzea, ze gero eta saiagoa dira, eta gero eta diru gehiago balio du gauzak, ze, gero eta traba gehiago, gero eta bete behar dira gauzak gehiago, gero eta saiagoa dira eta koste handia dakate, desde seguro, eta horrelako gauzak, botatzeko noseke suako egiteko edo zer gauza, beti behar duzu azpigutura bat, dirutza balio du, kontzertuak ekartzeko zerbait fundamentekin, o zerbait katxea handia daude, eta oso saia da, baina hor gaude, saiatzen. Eta Marruma kulturalen izenean, ere bai eskerrak eman behar dizkizuegu, guri ere bai laguntza txiki bat ematen diguzuelako. Beraz, aizu, mi esker. Zerbait gelditu zaizu esateko? Ez dakit, anedota pila da, baina, ni uste ja daramagu demora desente. Ia 2 ordu. Ia 2 ordu. Bai. Ez nago ituta, enbeste itzitea, eta... Botako da anedota bat, eta da, ez dut kontatu lehen, eta da, nola pertsona batzuk hasi ziren zipotz deitzen, eta da, hasi nintzenean jai batzordean, lehenengo urteak egin genuen maskotaren burua, de goma espuma, eta, norbait atera behar zen, ez zen inora animatzen, eta zen, ni animatzen nahi. El que no sabe decir que no. Entonces eran, ez bada ateratzen inor, eta, lehenengo urtean nola nahi nintzen un parrandero bat, imaginatu buru batekin egiten pixka bat el mono eta horrela, eta, jendea, horrela ezagutu zidaten generazio bat, o pertsona batzuk, esaten azkenean enbede ales deitzen, zipotz, eta, Eta hortik dator zipotzena batzutan pertsona batzu deiteten didatela, zen ibiltzen nintzen jaietan ere bai, disfrazatuta, ez dakin esan, o jantzita, zipotz bezala, eta batzutan ateratzen nintzen hortan bordadekin, o kalejira batean, o txaranga batean, o buruanekin, juten nintzen, eta
eta hor zeuden umeak en plan ikusten zuten eta zipotz, eta gero bukatu zuten ere bai jende heldu esaten zipotz, baina bueno, sin más, da anedota txiki bat, gero ja zegoen beste pertsona batzuk hobeto hitziten zutena, egin genuen buruak txukunagoak, eta ni esan, bueno, ni hau indet bastante el mono, eta ni kentzen naiz, eta, bueno, baina pertsona batzu segitzen dute deitzen zipotz, baina, bueno, hori aspaldi kendu nun burua gainetikan, eta nago gehien bat atzean lanean, eta, bueno, sin más. Zure kurrikulum kulturala hitz egin dugu, eta badakit gauza batzutan oraindik jarraitzen dezula, eta beldurra ematen di galdetzeak, zerbait gehiagotan sartu berdezu, zerbait daukazu horizontean, igual hemen... Ba ez daki, baina bai gogoa daukat segitzeko, baina gauzak egiten, baina ni oraintxe bertan nire indarrak jarriko dut espazionetan, marruman. Eta zen ni uste dut behar dula ordu gehiago sartu eta proiektu hau aurrera eramatzen eta saiatzen gauzak antolatzen eta hobetzen. Eta gero hartzen badute beste jende bat, beste generazio batzuk eta beste jende bat dagoela prest, pues bueno, pues ni pixkanaka jungo naiz lankarga gutxiago hartzen, baina hemen segituko naiz oraingoz, ni uste dut. Gure gonbidatu guztiei esaten izan ditugun erreferentei esaten diedan bezala, eskerrik asko egindako lan guztiagatik. Harrigarria da, oso interesgarria, eta auzoaren izenean esango dizut eskerrak emango dizkizut egin dozun gauza guztiengatik. Eskerrik asko, eta hemen bukatzeko badakizue gure podcast guztiak iVooxen entzun ditzazkezuela, baina gaurtik aurrera YouTubeen ere bai ikusgai izango dituzuela, Facebook, Telegram, betiko txapa. Badakizune gure sare sozial guztietan gaudela, bilatu zazue, Marruma Kulturalak, denetan izen berdina daukagu, eta laizter arte, eta eskerrik asko, Alex, hemen izan nagatik. Zuri. Eta laizter arte, urrengo kontzertua hemen izango dugu. Oso ondo. Eio. Marruma Kulturalak.